Nire momenturik politenak Betizu taldean beste lagunekin kontzertuak ematea izan da. Nire ustez momentu politenak dira kontzertu horretik biltzen ginean musikoekin eta instrumentuak gotzen eta gure behirrikeriak egiten eta ni primeran pasatzen. Eta gero, kontzertuak oso ondoan, baina gero autografoak filmatu momentu. Eta hori nekagarria, baina jendeak nibiltzen zinidizketan eta divertitzen zinean. Niri hori. Hori dira nire momentu politzenak. Nire rekuerdo politxena izan da, lagun piben itxu dela eta oso lagun hona diela. Eta oso ondo pasatu dela bai, handikara oso ondo pasatu eta nola abestia eta dantzatzi asko gustatzen jaten, oso ondo pasatu eta... Oso esperientzia harra izan da, programien genuen bitartin oso gorra izan zen, baina penie merezizun. Da, nik uste zute hemen kantatzen da, oso ondo pasatzen dugu, lagunik oso onak ingea. Eta geure artine rollo hona da eta ondo pasatzen dugu, eta jendik firmak eta eskautak urna eta guztua egiten dut. Nire ustez Betizu taldean sartzea izan zen aukera oso polita eta oso ondo pasatu dugu kontzertutan daola, jendia kontzertuak ematen dut eta lagun mordu hain ditu, hemen da lehiaketan da horrela eta oso ondo pasatu dugu eta oso esperientzi polita egin du. Kontzertu da, lehenengo kontzertuak oso esaiak izan ziren eta urduri egoten nintzen, baina, orain ja hoitzen nikoa eta nahiko ondo, azkengo kontzertu hauek nahiko ondo eta gainera gero, dagoen publikoakin kriston ondo eta ondoren sinadurak ematen ditugu eta jendia ikustez ondo pasatzen dut lagunetan. Betizu kontzertura etorri gara, oso ondo pasatzera eta beraiei ikustera. Zer gehiago.